Tokiko moneta batek iruditzen zait ekarpen ekonomiko eta soziala egin dezakela, azkenean gauzak gerturatzeko balio dezakelako, esate baterako tokiko salerosketak sendotu ditzake, bertako hornitzaileekin dituzun harremanak ere hobetzeko lagundu dezake, eta era berean bertan sortzen den aberasgarritasun horren zati handiago bat bertan gehatzea bermatu dezake. Iruditzen zait alde horretatik gertukotasun horrek kohesio soziala handitu dezakela eta ekarpen polita izan daitekeela eskualde batentzako. Erabat, zerbait naturala bezala planteatu daiteken zerbait da, esan dugun bezala Labore Barsorekin erabat lerrokatuta dauden baloreak bermatzen ditu, ez? Euskara ardatz dago, tokiko ekonomian alde egiten da, ingurumenari dagokionez ere ekonomia zirkularra, beste modu bateko kontsumo kultura bate sustatzen du, justizia soziala hor, badaude balore batzu, erabat lerrokatuta daudenak Laboreren misioarekin, ez? Orduan, zailtasunak, akaso, diruaren alorra denez ez, mesfidantzak gainditu beharko dira, pixkat konfiantza eraikitzen jun beharko da, ez? Nolabait, ekonomia realerako baliodun tresna bat dela erakutsi beharko dugu, baina planteagarria iruditzen zait, eta modu natural baten egingarria ere, ez? Pixkanaka jendea jungo da ikusten diru hori erabili daitekela, eta ondasunak eskuratzeko edo zerbitzuak ordaintzeko baliodun neurrian, ez? Jungo da tokiko moneta hori bere balorea hartzen, ez? Gure errealitatean zailtasunak ikusten dizkiot, baina era berean hornitzaileekin eta harremanak sendotzeko balio lezake. Baina esan bezala, enpresa batetik bestera aldaketa handiak topatu daitezke. Esango nizuke era berean ere, izan ditezkela iniziatiba interesgarriak, okurritzen zait bat esatearren, langileen soldataren zatitxo bat ere tokiko monetan ahalbidetzea ere izan ditekela iniziatibietako bat. Lurraldetasunai begira ere, ez, azkenean askotan esaten dugu, ez, Euskal eremu hori, ez, azpi probintzien alorrean, azkenen eragingo digu herri bezala funtzionatzea, ez, moneta bakarrarekin. Jake bi estatutan banatuta gauden, 3 administrazioetan eta moneta bakarrarekin ikuste irikitzen zaigula aukera polit bat.